Eta guk nahi duguna da, 2005 urte horretara bueltatu, eta sentitu barriro be, bertako jendiek badaukola egunero etortzeko aukerie, enpresa gizonak, gizon Andrie, baita inguruko jetie, inguruko familizek, jende gaztiek, bikoteak, handitzeko da izango bezak moduan, lagun arteko txoko bat. Eta badakit, datozenak lagun ez dekotazela asko, baina guro eta sartu edo jaso edo gitorriz egon, hola, lagunek dukiko genuzien moduan. Goxotasun horregaz, hurbiltasun horregaz. Ez da berdin Londresen jentik zer gure dauen, edo hemen zer gure daben. Eta beti guk aterkin moduen ebiltzen duguna da, euskal kutsu. Eta euskal kutsu horretatik, hainbat eta hainbat duzen. Atarak dagoz, ez da, azkenean, kalean ikusi dezakegu. Gastronomia da, pintxoa daude, txuleta jane badituzu edo parrillan jane baduzu, parrilla tokiak ere badaude, eguneko menu ere erraz jaleike, eskontzetarako ere hainbat toki daude, goi-mailako gastronomia ere egiten da non nahi. Haina aberasgarria da tokien txiki baten egiten den gastronomia, guretzako oso erreza da. Gauz guzti horietatik, hainbat eta hainbat gauza ateratzea, eta estu egin zaizkit, sagardotegia, jai popularra, taloak, txosnak eta txosnan ingurutan egiten diren gauzak. Guzti hori ere gastronomia da.